Nik uste konbokatoria honen bitartez nolabait gure Getxoko herriaren elkartasun konpromisoa edo konpromiso solidarioa adierazten dugu. Azken batean, behin betiko krisialdian murgilduta dauden pertsonengan, hain zuzen ere garapenerako bidean dauden herri horien pertsonengan. Nik izango nuke, azken batean mezu solidario garbi baten aurrean gaudela, eta mezu solidarioaren bitartez, hobetu egiten dugu lan azken batean herri hauetan bizi diren pertsonen bizi kalitatearen alde, baina nik izango nuke ere, mezu hori ere azkenean bueltatu egiten dela, azken batean ez dezagun ahaztu gaurko gizarte honetan, 21. mendeko gizarte honetan dena dagola interrelazionatuta nolabait, eta ordeko gula adibide moduan inmigrazioen fenomenoak eta bar. Doriluguntza hauen bitartez nolabait adierazi egiten dugula argi eta garbi Getxo herri solidario bat dela eta konprometitua den herri bat. Eta deialdi honetan mezu hori jasan egiten dugu eta instituzioaren bitartez bideratu egiten dugu.